Erabakitzeko eskubidea instituzionalizatzeko eskatu du Mendozak batzar nagusietan. Eider Mendoza Gipuzkoako aldun nagusiaren iritziz, Euskal Herriak estatu egiturak eta erabakitzeko eskubidea instituzionalizatu behar ditu, eta hori bere ustez ez da soilik aldarrikapen zilegi bat, baizik eta etorkizun hobe bat eraikitzeko ezinbesteko tresna. Euskararen normalizazioaren aurka justiziak abian duen oldaraldiaren barruan ebatzitako enegaren ebazpena da Euskalgintzaren Kontseiluaren ustez, asteon ezagutu dena. Izan ere, Donostiako udalak harritako helegite bati erantzunez, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota du Donostian lanpostuak egonkortzeko deialdi batean udaltzain jarduteko ezaretako hizkuntza eskakizuna B2 maila. Epai euskarafoboa dela esan du Kontseiluak arbuiatu beharrekoa eta kalera irteteko deia egin du. Protesta bat egingo dute bihar arratsaldeko 7:00. Chill Mafiak musika eszena irauli duen kolektibo nafarrak agur esango du. Azken orduko albistea izan da. Saragoxua eta Frankofonki taldekidek eman dute Chill Mafiaren agurraren berria asteazken goiz honetan zuzenean Gazteako Dida saioan. Mixtape bat eta azken bira bat eskainiko dute armak entregatu aurretik. Arratsalde on eta ongi etorri. 11 hildako eta ia 3.000 zauritu dira jada Libanon atzo gertaturiko erasoa dela eta aurrekaririk ez daukan ekintza honek antza Hizbullah taldea erasotzea zuen helburu. Hala aldi berean eztanda egin zuten milaka bilgailuk ustez distantziaz aktibatu ostean. Hizbullaharen ustetan Israelgo gobernua dago eraso hauen atzean. Ikusteke dago oraindik nola eragingo dion guzti honek ekialde hurbileko egungo egoera geopolitiko korapilatsuari. Pasaden astean Venezuelan atxilotutako bi euskaldunak CNI-ko kide direla berretsi du beste behin ere Nicolás Maduroren gobernuak. Euskal Herrian goizaldea zela hitz egin du Diosdado Cabello barne harreman justizia eta bake ministroak Venezuelako Asamblea Nazionalean. Bertan, Espainiako Inteligentzia Agentzia Ameriketako Estatu Batuetako CIA-aren kontrolpean dagoela adierazi du eta Espainiar gobernuak ez duela inolaz ere bi espioi hala direla baieztatuko. Horren ostean, Venezuelako gobernuak giza eskubideak errespetatzen dituela esan du eta Jose Maria Basoa eta Andre Martinez bilbotarrak toki seguru batean babesean daudela. Eusko Jaurlaritzako sailburuen agerraldiek aurrera jarraitu dute Gasteizko legebiltzarrean. Gaurkoan Bingen Zupiria erakunde gobernantza publiko eta segurtasun sailburuaren eta Mikel Jauregi industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailburuaren txanda izan da. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak herritarren segurtasun faltari aurre egiteko lan egingo duela hitzeman du. Zupiriaren arabera Euskadi herri segurua da, nahiz eta onartu salatutako delituen kopuruak eta herritarren segurtasun faltak gora egin duela azken urteetan. Hori dela eta uste du beharrezkoa dela pertzepzio horri erronka gisa aurre egitea. Ertzaintzako gatazkari dagokionez, Zupiriak konpromiso hartu du ertzaintzaren laneko baldintzen akordioari buruzko elkarrizketa eta ituna bultzatzeko eta talanterik onenarekin eta dedikaziorik handienarekin ekiteko.
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren etorkizunerako ezinbestekoa da energia berriztagarria bertan ekoiztea. Hasita lanean Mikel Jauregi Eusko Jaurlaritzako Industria Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasuneko sailburu berria eta bere lehen agerraldian argi utzi du zeintzuk diren energia kontuetan ezarri nahi dituen politikak. Neurri zehatzak iragarri ditu datozen 4 urteetan Jaurlaritzak 160 milioi euro bideratuko ditu energia berriztagarria ekoizteko azpiegituretara, industrian zein etxebizitzetan autokontsumoa sustatzeko. Ildo beretik beste 100 milioi euro erabiliko ditu industrian energia efizientzia hobetzeko eta emisioak murrizteko. Legebiltzarrera etorri gara gaur gure saileko erronka nagusiak deskribatzera, trantsizio energetikoa eta eraldaketa digitala erronka handiak dira gure industriarentzako, baina baita ere aukerak. Jauzi kualitatibo bat egin eskero, gu aintzindari izan gaitezke Europan berrindustrializazio honetan aintzindari eta irabazle izateko. Industria gehiago, industri hobea eta isuri gutxiago dira gure oinarriak Euskadi bezala gure ongizatea bermatzeko. Eider Mendoza, Gipuzkoako aldu nagusiak gaur esan duenez estatu egiturak eduki behar ditugu eta erabakitzeko eskubidea instituzionalizatu. Etorkizun hobe bat eraikitzeko ezinbesteko tresna gisa definitu ditu. Mendozak politika orokorreko bere lehen agerraldia egin du batzar nagusietan eta azken urteak emandakoa aletzeaz gain datozen erronkei aurre egiteko proposamen batzuen berri eman du. Autogobernu gehiago eskatu du garapen ekonomiko, politiko, sozial eta kultural handiago baterako. Erakundeak eta gizarte zibila elkarlanera deitu ditu horretarako. Gero eta urte gehiago bizi gara eta zahartzearen erronkari aurre egiten jarraitu beharra daukagu. Horren gainean, aipamen bat egin nahiko nioke gizarte zerbitzuen mapa berrituari ere. 2024-2030 aldirako 1500 plaza berri sortzea aurre ikusten dugulako. Zehazki, 1032 mendekotasunerako, 230 desgaitasunerako, 136 gizarteratzerako, 82 gaixotasun mentalerako, eta 63 adin txikikoentzat. 1500 plaza berri. Etorkizunean ere, pertsonak guztiak zaintzen jarraitu beharra daukagulako. EH Bilduk eta EAJak talka egin zuten atzo Madrilgo Kongresuan etxebizitza legea eta aldi baterako alokairua erregulatzeko proiektu berri baten arira. Sumarrek bertara eramandako lege proposamenak 6 hilabetera mugatu nahi zuen aldi baterako eta logelako alokairua, baina ez zuten aurrera ateratzea lortu. Abstenciones, ninguna. No se toma en consideración la proposición de ley. Compartimos un Estado con más de 3.800.000 viviendas vacías. Y estos no son datos inventados, son los datos del Instituto Nacional de Estadística del 2001. Más del 15% del total de viviendas del Estado español están vacías. Y gran parte de los efectos negativos sobre el alquiler de la vivienda habitual son consecuencia de la vivienda, que también habrá que tratar. Vamos a votar a favor. Creemos sinceramente que tenemos que dar solución a la necesidad de vivienda accesible y digna. Va votar que no a la llei d'habitatge, que bàsicament van signar els mateixos que signen aquesta proposició d'avui. Va votar que no perquè no era una llei que solucionava el problema de fons. Fiskaltzak atzera egin du eta erretiratu egin du Zarauzko alkate Oion Urienen kontrako prebarikazio akusazioa. Hala Donostiako auzitegiko 3. epaitegiak absolbitu egin du Gipuzkoako auzitegian ematen ari ziren epaiketan. Zarautz Lur konpainia publikoko kudeatzaile ohi Kenari Orberi berriz 2 urteko espetxe zigorra ezarri diote aldeek akordio bat egin ostean.
Gobernantza ereduarekin eta Euskal Estatuaren inguruko jarrerarekin batera pertenentzia atxikimendua da 6. naziometroak jorratu duen gaia. Kontzeptu labainkorra eta gutxi landu izan dena Asier Etxenike Aztikerreko teknikariak azaldu duenez. Aditatuei. Bada naziogintza zari garela ona gaurko efemeridea. 10 urte bete dira gaurkoan Eskozian independentzia erreferenduma ospatu zela. Herritaren 84% hartu zuen parte eta haien artean 45%ak Erresuma Batuan jarraitzaren aldeko bozka eman zuen. Solaria berriztagarrien promotoriaren Zerbena Solar 2, 3 eta 4 proiektuei alegazioak aurkezteko epea da orain, eta tokiko erakundez eta eragilez gain Arabako Foru Aldundiak ere 4 txosten aurkeztu ditu proiektuak alde batera uztearen motiboekin. Milaka eguzki plaka jarri nahi dituzte proiektu horiekin Arabako lautadetako hainbat udalerritan, eta Aldundiaren nekazaritza, ingurumen eta kultura saiek eta errepideen zerbitzuak hainbat txostenen bidez proiektuok deitoratu dituzte. Bi atxiloketa gehiagoren berri eman da azken orduotan Euskal Autonomia Erkidegoan emakumeen aurkako sexu erasoak direla eta informazio gehiago dauka Xabi Alauk. 35 urteko bi gizon atxilotu dituzte Lazkaon eta Sopelan sexu erasoa egitea leporatuta. Sopelan abuztu amaieran gertatu zen erasoa eta erasotzailea epaiaren aurretik igarostean Basauriko espetxera eraman dute. Lazkaoko udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak euren aldetik erabat arboiatu dute Lazkaon gertatutako eraso matxista. 35 urteko bi gizon atxilotu ditu ertzaintzak sexu erasoa egitea leporatuta. Bata Lazkaon atxilotu dute, Sopelan bestea. Igande goizaldean jaso zen gertaera Lazkaon eta udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak gaitzespenik irmoen adierazi dute eta gertutasuna eta elkartasuna adierazi diote biktimari eta haren senideei. Aldundiak ziurtatu du berdintasunaren alde egiten jarraitu beharra dagoela eta zentzu horretan adierazi du eskubide bortxaezinak direla emakumeen eta gizonen berdintasuna errespetatzea eta eskubide horren kontra egiten duten jokabideek ez dutela lekurik gure jendartean. Lazkaoko udalak bere aldetik aldarrikatu du jaietan eta gauetan edonork behar duela aske bizitzeko aukera.
Sopelan abuztu akaberan eman zen erasoa eta ari lotuta gizonezko bat Basauriko espetxera bidali du epaileak, ertzaintzak eginbideak amaitu eta epailearen aurretik pasa ostean. Donostian, azken asteetan gertatutako bi sexu erasoek hiriko lurrazpiko aparkalekuetan dagoen segurtasun falta plazaratu dute. Hori dela eta EASO eta Katalunia plazetako parkinetako langileek elkarretaratzea egin dute gaur eguerdian, euren lan baldintzak salatzeko ere. Bertan izan da Udane Arbeo. Donostiako Hotel Park aparkalekuetako langileak elkarretaratzea egiten ari dira Donostiako bulebarreko kioskoan lan baldintza txarrak eta segurtasun falta salatzeko baita azken bi asteetan izan diren sexu erasoak ere. Enpresari segurtasuna bermatzeko eskatu diote besteak bestea. Parking precario, abusos a diario. Donostian azken asteotan bi sexu eraso izan dira, Katalunia plazako eta EASoko aparkalekuen inguruan. Bi aparkaleku horiek zein Atotxa, Bulebar, Rokendo eta Kontxakoa udal aparkaleku publikoak dira, Telpark enpresak kudeatzen dituenak. Bada, sexu eraso horiek eta aparkaleku horietako lan baldintza txarrak salatzeko elkarretaratzea egin dute langileek Donostiako Bulebarrean. Langileek lan baldintza kaskarrak dituztela esan dute eta enpresak ez duela bermatzen langileen eta erabiltzaileen osasuna eta segurtasuna. Ez dago inolako seguritaterik parkinetan, ez daukago seguritateko pertsonak, bakarrik gaude operarioak eta gaude bat parkin bakoitzeko, parkin batzuetan, beste parkin batzuetan ez dago inor. Eta gertatzen dena da, dena gu egin behar dugula eta arrisku guztia gu afrontatu behar ditugula. Ildo horretan enpresak langileak murriztu dituela esan dute. Txanda guztiak betetzeko langileak falta direla eta bajak ez direla ordezkatzen. Bestalde segurtasun langileak kendu zirela salatu dute eta gaineratu segurtasun kamarak zaharrak direla eta ez zaiela jaramonik egiten intrusio alarmak edo suteak daudenean ere. Gu beti eskatu dugu hori, edo segurtasun pertsonala edo batez ere gu kabinetik ateratzea oso beharrezkoa ez bada, baina enpresa beti esaten diguna da segurtasuna dirua kostatzen da eta ez dugu gastatu nahi. Eta zuek kabinean ez dezute ezertarako balio. Nahi duguna da, kanpoan egotea, garbitzen edo gauzak egiten eta arriskua badago, hor konpon. Honen aurrean iaz langileak udalarekin bildu ziren egoeraren berri emateko, baina hauek diote udalak itziela kasurik egin. Eneko Goia alkateak langileen salaketen aurrean esan du, parkinen kontzesioak plegu batzuen arabera arautzen direla eta gure bete beharra dela enpresari, dagokion enpresari plegu horiek betetzen direla eskatzea. Egin izan dugu, askotan, beste gai batzuekin ere bai, eta langileek adierazten duten hori ada bada, ada egingo dugu berriro ere. Baina enpresaren obligazioa da, pleguetan ezartzen diren baldintza horiek betetzea. Eta guk eskatuko dioguna da, bete ditzatela. Udalari zein enpresari aparkaleku publikoetako laneko segurtasuna bermatzeko eskatu diete horretarako behar diren bitartekoak jarriz. Donostiako udaltzainek ez dute zertan B2 euskara maila izan, hori islatu du Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak argitaratutako ebazpen batek. Hala, pasaden abenduan Donostiako udalak jarritako errekurtsoa errefusatu du auzitegiak. Eneko Goiak Donostiako alkateak halako erabakiek euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa dutela baieztatu zuen atzo, eta era berean Donostian izan den azken epai euskarafoboa salatzeko elkarretaratze bat antolatu du Euskalgintzak. Alderdi ederren izango da bihar arratsaldeko 7:00.
Arrasatera goaz, beste urte batez, aurrera boli eguna antolatu baitute herrian, irailaren 21 izango da, larun batean, aurten ere eskaintza politikoa eta soziala uztartuz. Ekimena hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Lierni Etxebarria Mondragon, aurrera boli ekimeneko kidea. Kaixo Lierni? Kaixo, arratsaldean. Arratsaldeon zuri ere. Ez da herrian ekimen hau antolatzen duzuen lehen aldia, konta iguzu, nondik dator? Bai, aurrera boli herri ekimena 2022an abiatu genuen memoria ariketa baten baitan, eta aurrera boli zen Txomin Iturbek asko erabiltzen zuena eta Arrasaten oso ezaguna dena, eta iruditu zitzaigun balore simboliko oso handia zuena. Ekimen honen helburua edo bazen 60. hamarkadan markatu, belaunaldi oso batek Euskal Herrian abiatu zuen pizkunde horri edo gaurkotzea eta bultzada bat ematea, eta horretaz gain baita memoria historikoko ariketa bat egitea eta memoria historiko hau oroitzeaz gain belaunaldi berriei edo hurbiltzea. Eta ekimen horren baitan hasi ginen antolatzen aurrera boli eguna, aurrera boli egun honek edo balio digu balore horiek testuinguru politiko batean jartzeko, eta aurreko ikasturteko ekintza txikiak edo garaipenak ospatzeko, eta hasi berri dugun ikasturte politiko berrirako indarrak hartzeko edo. Aurrera gore aipatuko dudan bezala, gaude momentu honetan testuinguru nahiko ezagunkor batean, eta horregatik interesgarria iruditzen zitzaigun atzera egitea, aurreko ikasturtean egindakoak ospatzea, aurrera indarrez egin ahal izateko berriro ere. Iragan astean, prentsaurrekoan esan zenuten bezala, jauzia egiteko unean zaudete, esan berri duzunari tiraka, jauzia aurrerantz egiteko, ezta? Hori da, bai. Arrasaten ere bagabiltza lanean ere modu ezberdinetan, feminismoan, kulturgintzan, euskalgintzan, gazte esparruetan, elkartasunean, eta bai iruditzen zaigu hainbat esparrutako lanketak eta borrokak egin ditugula azken urteetan eremu hauetan, baina oraindik ere badaukagula zer egina eta beste jauzi bat, bultzada bat eman nahi diegula esparru hauei. Arrasate eta Euskal Herri aske bat, burujabe bat nahi dugu, berdinan arteko herri bat, eta horretara bidean edo goaz, eta Arrasatetik ere bultzada emango diogu horri. Eta horretaz gain ikusten genuen nazio mailan ere badela edo badagoela orain aukera herri gisa nazio aitorpen prozesuan ere aurrera pausoak emateko, eta horri ere bultzada edo jauzi horretan ere lagun izan nahi dugu Arrasatetik, eta horretan arituko gara. Bide horretan, egitarau aberatsa prestatu duzue, Guerdiko 12 hasita bermut politikoarekin, non izango da eta noren eskutik? Bermut politikoa Irati topalekoan egingo dugu goizean zehar, bertan sortuko Kizkitza Gilde San Vicente Gurrutxaga, Labeko Iratxe Delgado Arribas eta Ernaiko Junei Hartza Almandoz izango ditugu, eta hainbat gai jorratuko ditugu bermut politikoen baitan. Lehen esaten genuen bezala, garai ezagunkorrak bizi ditugu, eta ikusiko dugu pixka bat Euskal Herritik bizi dugun egoera hau nola eta nondik irakurri dezakegun eta zeinekin bide egin ditzakegun, eta horren baitan hitz egingo dugu esaterako etxe bizitzaz, langileen bizi eta lan baldintzen inguruan, hitz egingo dugu gazteen prekaritatearen inguruan, baita momentu honetan Ernai Gazte Antolakundea ekonomikoki itotzeko martxan jarri duten operazioaren inguruan, eta burujabetzaren beharraz, edo etorkizunera begira ditugun erronken inguruan ere. Gai dexente izango dituzue ordua mintzagai, alor ezberdinetatik tiraka arituko zarete. Herritik herriarentzat antolatu duzu egitarau osoa, eta horren erakusle da esaterako Bazkari herrikoia.
Bai, azpimarragarria iruditzen zaigu, edo, komentatzea, egun osoan zehar txandak egingo dituzten pertsona guztiak bolondres lanetan aritzen direla, eta Baskaria ez da salbuespen, bertan lan egiten duen lantaldea ere bolondres lanetan aritzen da, eta horregatik iruditzen zaigu aurrera eguna badela, indar komunitario handia duen egun bat, eta guk auzolanaren eta konpromisoaren egun bezala ere ikusten dugun egun bat. Goizeko hitzaldi politikoaren ostean, nagusiki kulturarekin loturiko gitaraura egingo dugu salto. Bazkaloste musikatuarekin, zehazki, konta iguzu, zer antolatu duzue arratsaldera begira? Bai, saiatzen gara eguneko gitaraua ahalik eta zabaletan izan izaten arrasatear orok bertan parte hartzeko aukera izan dezan, eta hori horreko izan ere badauka isla da, izan ere aurgunea edo jolasgunea antolatzen dugu aurrentzat, eta egia da ekimen kultural handienak edo Bazkalostean hasten direla. Aurten Bazkalostean Aiert musikari oinatiarra izango dugu, eta berak goxatuko digu pixka bat Bazkalostea, eta ondoren arratsaldean Anjon Telleriaren bakarrizketara izango dugu irrati topalekuan. Dena den, kulturaz gain, Bazkalostean ere izango dugu aldarrikapenerako aukera, izan ere, Euskal Herriko beste hainbat txokotan elkartasunerako deia egin den bezala, hemen ere Palestinarekiko elkartasunerako argazki bat aterako dugu, eta elkartasuna adierazteaz gain eskatuko dugu genozidioa amaitzea bertan. Aldarrikapena ere izango duzu orduan arratsaldean, eta azkenik gauean kontzertuak eskainiko dituzuen, nor izango da Oholtza gainean eta nun izango dira kontzertuak? Kontzertuak Arrasateko Gaztetxean izango dira, 10:00 hasiko dira, eta beste urte batzuetan ere saiatu izan gara herriko sortzaileak eta artistak gure gitarauaren parte izaten, eta oraingo honetan ere Arrasateko Gaztetxeko Oholtzan izango ditugun bi taldeak arrasatearrak izango dira. Maniacs eta Nik Limbot taldeak izango dira, eta gainera kontzertu nahiko berezi izango da, ze bi taldeek haien lehenengo diska aurkeztuko dute kontzertu honetan. Eta, gaua amaitzeko Bad Sound Sister DJ-a izango dugu. Egun borobila izango da hasieratik amaieraraino, gitaraua nagusiki, larunbat honetarako, jaren 21 antolatu baduzu ere, ez da hemen amaitzen, ez da? 25ean zer da antolatu duzuena? Bai, aurretik aipatzen genuen bezala, aurrera eguna bada memoria, gaur egungo belaunaldiei edo hurbiltzeko helburuarekin edo sortu zen ekimen bat, eta pixkat horren aritik edo horre lotuta, Mantxalingo alaba emanaldi musikatua antolatu dugu irailaren 25erako. Mikel Etxaburu osaren emak musikatuta, emanaldion funtsa Mikel Etxaburu osaren poema musikatuak dira, eta Saturrarango kartzelan preso egon ziren emakume idatzitako poesia batzuk edo dira. Eta ekimen hau Intxortean 1927 elkartearekin batera antolatu dugu, eta bertan ziren 4.000 emakume aitortza bat, eta haien ganako edo memoriariketa bat. Mila esker Lierni, hortengo aurrera boli egunaren inguruko nondik norakoak aurkeztearen egun borobila izango da seguro. Eskerrik asko zuei. Agur. Amaierara heldu gara, informazio gehiagorako sartu amaika.eusen. Arratsalde ona pasa.
kamioi gidaria zira Amadi. Egipton zaude, kamioi hilara luze batean kokatua egun osoa. Janaria, ura eta erremedioak eraman behar dituzu Gazako errefuxiatuen gunera. Jakin duzu gaur ere Rafako ateak ez direla zabalduko. Ez ditut oroit Palestinaren poz oiu eta ihipar. Nola bojokan emana duten aski urte, aski indar. Ta orain ez dute bizilekurik, ez janari, ez argindar, ezin naizela haien gana joan, zenbat gose, zenbat nigar, gaur ezpanaute pasatzen uzten, hemen izanen naiz bihar. Gaur ezpanaute pasatzen uzten, hemen izanen naiz bihar. Bizi nahi duen egi batekin, zelotura zemaitemin, erromantiko ezin da izan, gaur hainbeste odolekin. Ahmagintzan ze diru gastuak, beharko ginuke jakin, mila manifa bojoka eta gaur kamionean alegin. Alden guzia egin nahi nuke, ta ezin dut kasik deus egin. Alden guzia egin nahi nuke, ta ezin dut kasik deus egin. Eman nahi diet aski sendagai, eman indajata ura. Batzuen dako ainda gogoja, biziuntako abentura. Gobernu hauek ekonomia, gure eguneroko gudan, eraiki behar dugu sistema, gizarte giza lotura, elgar hil baino, elgar babesten jakinen duen kultura. Elgar hil baino, elgar babesten jakinen duen kultura. Ba, mai seraso baina egurra dauka honek, Bai. Lehen aipatu dugunetik. Bai. Ez, ba, udontakoak eta agian badu lotura horrekoarekin ere ez dugu zehazki horregatik jarri, baina ez, ba, gai batzuk ekarri behar direla eta nola planteatu, gero bertsolarien kasuan ere nondik heldu edo nola kokatu hor, bueno, hor sekulako terreno pantanoso esaten dena. Bai, kasu honetan adibidez beste era batera, bueno, kanpotik doan baten azalean jarrita egin daiteke kritika hori, ez? Eta bueno, beste aukera bat da, ez? Agian, ez dakit, bertako ikuspegitik edo esan bortitzago alako agian barrutik bertatik edo barruan kokatzen zaituzen gai batetik abestea edo batez ere bizi ez duzunean uski. Orduan, bueno, beste aukera planteatzeko, baina gai hau ere aurreko bezala xeba, bazela... Bai, puripurian zeuena, eta gaina, bueno, tentu zartzeko gai bat ere, ez dela anekdota hutsa. Bai, bueno, pues hori du bertsoak, bere onerako eta txarrako ere, zerbait esan beharra daukazula, eta
Hori da. Eta bueno, suarekin lotura, nabarmena ez, Mai Sarasua... Ai ostras! Sarasua karne genuen, eta lehenago ere ez dakit noiz bait ekarri dugun Mai Sarasuren bertsoldia, nik uste dut baietz... Nik esango nuke baietz, Baina orain ere ez gogoratzen buruz... Bueno, behiratu beharko, berroita amasei programagoa, zetanak buruz jakite. Motibo kaskarragoa izango zen, nik uste dut, kontan asmatu dugula ondo, gaira ondo ekartzen, bere... Egia, bi hori akorretu zaigun kontu dela, hau egin behar da, ados. Pasa dugu, zuzendaritzari konsulta egin diogu. Filtroa pasaitu dugu. Bai, eta, bueno, denek kameto eman digute, itzuli da gure gana, pasa lehendakaritzatik, zuzendaritzatik, gure kontseiliotik. Zenbait klaustro pasaitu, eta bai. Eta, bueno, tamén da. Bai, begia esan danak ados, gu jarraituko dugu, horrela, ze esango izugu ba. Hori da. Eta horrela egiteko, gu jarraituko du azkaratera, guaz, Nafarroara, 2021ko saia da. Hau ezagit, non den, zehazki, okerrezpanago, bada amezketarekin muga egiten duen zatirean edo, ezagit, horre nun baita egiten da saio bat, lehen behintzat, sila erraldoi baten gainetik edo egiten zen, edo horretu nahi dut, ezagit hori den. Hemen sila erraldoi mintzat ez da agiri. Edo mintzat neurriko persona dauzkate gainean. Izan daiteke, hori da. Izan daiteke, horrelako zerbait izango da. Bintzat aire zabaleko saio bada. Bai, kasu ondoan ere 2021 bat okerrezpanago eta gero aipatzen dituzte bertxotan ere pandemia kontua. Aztu zaizkigun kontu guzti hori maskarak eta distantziak eta horrelako kontua. Zerbait gelditzen da oraindik 2021 bateko irailean. Zagit, hor nola zegoen kontua, baina nola. Bueno, hori ere begiratuko dugu internet. Hoi aztu. Izan zen, kontuak izan ziren bezalakoak, eta imaginatuko dituzu, ez da denbora oso aspaldiko eta, bueno, kontua guk pertsotan entzungo ditugula Oian Eiguaran, Julio Soto, Andoni Gaina eta Mai Sarasua. Hor, gure eskuinetara, zuen ezkerretara ez dakit ikusi dezuen, Infernua izeneko artelan bat badago. Jon Iñaki Oiartzabalek egina. Bazuek laurok nunbait, San Perrok ez dizue utzi, zerura sartzen ez dizue zerurako giltzik eman, eta infernuko ateetan egin dezue topo. Hortxe zaudeten laurok, infernuko itxarongelan. Ze pozik gurutzatuko dedan infernu ateko marra, hau da oraintxe musuko gabe sartu daiteken bakarra. Infernuraino ekarri naute, gainera aitaren baten, nik limboaren esperantzan ontori ere kendu zuten. Nik maskaria jantzi nahi nuke, poltsan badauzkat hainbeste. Igual horrela beste bat dela deabruak badu uste. Beti izan naiz persona ona, honegia behar bada. Hiru hauena espero nuen, arraroan nerea da. Zuk ere egingo zendu Julio onuntzako pekatua. Zergatik dago egaina dion aulki bat reserbatua. Aspaldidanik egin bainintzen, nere jarlekuan jabe. Hemen ederki moldatuko naiz metxeroa galdutare. Hanke nahikoa egongo data, infernua testu inguru, peña barruan da jada eta gure kafea prestatu du. Ez da merkea sute honetan sartzearen prezioa,
Nik keja bat sartu nahi nuke eta non dago rezepzioa. Zurekin noa rezepziora ta Julio egon, beroak gorri jartzen nau eta aftersunik baldagon. Neurri gabeak genitun beti nik erreak ta edanak. Ta orain hemen topatu ditut parrandako lagundanak. Bai parranda egin daiteke, egin genezake hemen, ta galdera da pospoloa nun eta nork piztuko duen. Zeruan majo bizi bernuen ta infernuan bero latzak. Hildakoane akabo nire gizentzeko esperantza. Hemen parranda giroa dago pekatariak ere bai, apaizak eta munila goian tenuke ara joan nahi. Ene oiana ez zaite hemen, akats horretan erori, hain xuxen ere munila dugu, iskinako kalbori. Munilak daude eta beste hainbat, zabalduaz begirada, polizidena hemen dugu ta rebantxaren garaia da. Jubilatuta omen zeraman oso bizitza itzela, baina begira hor dago peña nik uste nun bizi zela. Bueno, guk ere esango dugu peña oraindik bizi dela, dakigun, ez? Bueno, infernoko atetan, lau jarrera desberdin xamarrera. Bai, infernuak beti ematen du, ez? Pikante puntu hori, nor ote dagoen bertan, edo parrandako lagunak bertan topatuko ditugun, ea munilak zapuzuko digun parrandara, ez? Bueno, hor, saltxa. Eta gero beste kontu bat da ere, bueno, ez du esango, hola, bertxiloitza erabat ateoa da nik edo, baina beti ateratzen da zerua eta infernua eta santuak eta holako kontuak eta pila bat ateratzen dira, gero ezakit, hain errotutako kontua den edo, baina bai, bertxotan eta ezakit, iritzai oso errekorretutako gaia diela. Bai, baina askotan ez, bintzat azken boladan gehiago humorerako tendentzia dago, ez horrelako gaietan, ez ja gutxi dira bat ere ez ezagit, baina zeruari buruz edo osnarketa sakon bat edo fededun edo ezagit diskurso bat plazan erailitzen duten ezagit baina buru datorkitu udauntan ere saio bat entzun dudelako eta bertsolari batek erabili dudelako errima zede, ala jangoikoa eta arreta pizu ziren esan, ala jangoikoa baina bai, esan, karo bai, herramienta ez hor laude eta oraindik ez dugu guztik ezkendu ere eta kuriosoa, zerbait aipatzea gatik, Eta beste kontu bat, eta sua agian berratikan piztuko dugu, baina ez dakit zergatik kopla plazan, batez ere, kopla ariketa jartzen dena, doinu berbera erabiltzen den, beti. Eta nolatan sortu zaizu gogo eta utxutxetik? Bueno, hori ez, azken urteak dara matzata ikertzen, eta... Bizkaiko kopla zarretatik, Gipuzkoako kopla zarrak, Nafarroako... Dagozat ulergaitza dena, begira doinuak egon badaude, eta proposak egon badaude, baina koplatan beti hausia erabiltzen dena. Bueno, puntuka zarratik erabiltzen da, saltzailearen. Baita ere. Nik uste direla doinuak, ona direla, funtzionatzen dutenak, ez duela kentzen badagola bertan goxo sindrome bat, alegia honek funtzionatzen dut, eta honetan egingo dugu, eta kitxo. Bai. Baina, bestalde ere, egia da doinu egokiak direla, holako ariketetarako. Horren, erabiltzen arkoa ez dago ez horrein, beti erabiltzea, esana badaudelako beste batzuk ere aproposak direla dakigunak. Bueno, espaldin bagenekin, ez dakit, proposamena beste batzuk dabiltzen egingo dituzte, ikusi dut zure intentzio eta ez, baina ez dakit,
kuriosidadea behintzat. Bai, ez egia da, eta gero, baina horrelako morloa daude, eta hasierako erronda koral horretarako ere, zegit nola duen izena, baina sortzi hasten dean, zortziko handi itxurako doinu ere oso ohikoa da. Gero norbera ere erortzen dela horreko usten da, ez niri kontura dutan askotan erabiltzen ditudala doinu berlintxuak hasierarako edo bukaerarako, azkenean buruen dabilzkizuna dira, hasten zara bati proposatzen ere, eta biok jakin behar dugun doinu bat, kasu honetan lau izan da, lauek jakin beharreko doinu bat, ez dela guztiz justifikatzen, doinu asko dela gehiengo dakizkienak, eta probatu daitezkela, zerratik, ez? Bai. Hemendik gure ekarpena, proba daitezen. Proposamena. Probatu. Eta gero itzuliko zarete, kontu berri bat suzei dura lasai egon, horre egongo da, ez da galduko. Batzutan gero gaina, doinu horrek errekuperatu egiten dira, ez? Ez egit, etaren suetenetik orainik ez da iritsi horretara gara, baina erabat dienak etenga berabili, gero olako 40 aldi bat pasarazi. Basamortu bat pasar, eta gero berriz loratzen hasten da. Norbaitek gero biltzen duenea, ez eso, ara, ama, doinu bere bat zegoen, eta horrelako zerbait egin daiteke kontu berri bat sozei du da doinuarekin. Bueno, hori kontatuko dizugu aurrera ikusten dugunetan. Eta gutxi gehiago, saioa iztea geratzen zaigu. Bai, gaina modu original batean saioa izteko hasierako agur bat dakargulako. Baina, nik uste merezi duela. Duela 2 aste libek esaten zigun, bera bukaerako agurrak dituela gustoko. Bai. Saioa asterako esan zigun. Gukaldera esan godu. Gukaldera, kontra emategatik ez bali mago. Horrexegatik. Horri bili gara joan deneko 25 urtetako hasierako agurrak entzuten da esango. Bitu, hauxe. Hementxe, sua. Saioa izteko, Jesus Mari Irazuren hasierako agurrat 2001ko Euskal Herriko txapelketan goizean kantatutakoa. Mari Irazu. Saioa humorez hasi nahi nuke, lagunei adarra juaz, egaina igual etorriko zan, txapelerako asmuaz. Lizaso eta bilak, berso torre bikiak, beren keta beren suaz. Bat bere kaxa erori data, bestearen bilaguaz. Bat bere kaxa erori data, bestearen bilaguaz. Ondo dago, bintzeta bixa duta hasten da, saio humorez hasi nahi nuke. Lagunei adarra juaz. Ez da izan bat urte izango zituen Irazu orduan, ez asko, Ez asko, egia esan. 2001 batean, 20 gutxi bat, ez? 25 bat edo izango zituen, orduan bait. Baina, hortxe fuerte saltu zen gainera, txapelketan, eta agurra horren erantzule. Erakusten du, Sebastian eta egainari horiek ziren orduan, mantentzen ziren edo orduan irauten zuten bi figura nagusiak. Gero, txapelketa honetan, zontan ez da izango, urrengoan izan zen. Nola geratu zen sailkapen orokorra, egainak irabazizuela bai. Bai, hori seguro. Eta bigarrena, ez dut horreitzen ez zute ze Maialen izan da. Maialen, batean Maialen. Bai, etxek. Fuerte sartu zen Irazuala ere, gure zeu gazteura okupa, eta izaten zituen, bere gainean ere 1000 kontu izaten ziren. Bai, rebelde xamar, eta hemen ere finaleko osirako agur hori ez, humore toke horrekin, eta gaina 2000 batean dorre bikiak aipatu eta ez, jolas hori eginda, oso originala, humore peltzorita. Lur, ezeetan sartzen nabila izango zen da. Agurro esan da, hasierako agurro esan da, baina Irazu, gu ere bagoaz, beste baten bila goaz, baina gure kasuan horrengo saia izango dena. Hola, xotziko dugu andoni? Bai, ondo saioa. Ongi izan, datorren asterako, gaia pentsatzera goaz. Aio izan.
aibistaratuko banu, ez barruz ezagutzetik aibistaratuko banu. Askok irudipena du minari naizela zorra, askok irudipena du minari naizela zorra, barea eta gogorra bai barru hautsia ez banu, barea eta gogorra bai barru hautsia ez banu. Askok irudipena du ziur noana gorengo, askok irudipena du ziur noana gorengo, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu. Askok irudipena du munduan agola tentuz, askok irudipena du munduan agola tentuz, irautzaile pentsamentuz, bai etxerako ere banu, irautzaile pentsamentuz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du ni beti naizela grazi, askok irudipena du ni beti naizela grazi, egita eginarazi, bai tristurarik ez banu, egita eginarazi, bai tristurarik ez banu. Askok irudipena du polit naizela talirain, ainederrain bereziain bai euren begirik banu, ainederrain bereziain bai euren begirik banu. Askok irudipena du egin dio dala gaurbe, askok irudipena du egin dio dala gaurbe, arro bizitari aurre bai zertaz arrotu banu, arro bizitari aurre bai zertaz arrotu banu. Barruz mamu zerbistan uragabezi, barruz mamu zerbistan uragabezi, zuk ez bain zaren berezi, askok irudipena du, zuk ez bain zaren berezi, askok irudipena du. La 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 la
bat